eta ongi etorri Gatikako udalaren ohiko osoko bilkurara. Hasi baino lehen, eguneko aztergaiekin hasi aurretik, atzo bai Mikel eta bai Amaia Gaz telefonotik komenta neuen eta informatu notzean zelan, laugarren puntuan, eguneko aztergaien artean laugarren puntuan, Gatikako udaleko lanpostu zerrendaren aldaketa dela eta komisioan diktaminatu zenaren aldaketa bat proposatu dela, aldaketa txiki bat. Eta, proposamen hau bai sindikatu, aholkulari, idazkari eta langilearen adostasunetik dator. Eta, gero aldaketaren zehaztasunak puntuan bertan emongo dodaz, baina bai idazkariak komentau zuzun, puntu aldatze hau bozkatu behar dugula hasi aurretik, beraz, puntu aldatze hori proposatzen da bozketara hasi aurretik. Alan da, Iker? Bai, asuntua da, zuk esan dozun bezala, informazio batzordean proposamen bat juntzen eta proposamen hori diktaminatu egin zen, baina gero aldaketa bat egonda eta proposamen berri bat sartu da gai zerrendan, komisiotik diktaminatu izana, eta horregatik gai zerrendan sartu izana da ratifikatu egin bardana orain, eta horregatik egozketa. Ratifikazio egiteko. Bozkatuko dugu. GTI, Mikel? Bai. Amaia Bildu? Bai. Eta Nekane EAJ-PNV? Bai. Orduan ratifikatzen da eta plenoa hasten da, gai zerrendan, bidalidan, deialdian, gai zerrenda guztietaz. Ederto, hasiera emango dotzagu eguneko aztergaiei, lehenengo puntu modure aurreko akta onartzea hala badagokio. Ezakit dekozuen zeuzer aktaren gainean. Bale. Ondo. Ez badakozu ezer, aurrera egingo dugu. Bigarren puntu modure, alkatetza dekretuak, honen barri komisioan batzordean eman gendun. Eta aurrera egingo dugu. Hirugarren puntu modure, Garai auzoko inundabilidade arazoa konpontzeko, Gatikako Garai auzoan izenik gabeko erreka naturalizatzeko proiektua onartzea hala badagokio. Lursailen jabeei ukitutako ondasun eta eskubideen erlazioaren hasierako onarpena. Gai honi buruz ere bai komisio honetan eta arteraukotan komentau izen du, zendan egoera, eta urarekin batera Garai auzoko inundabilidade hori ekiditeko proiektuarekin aurrera egin ahal izateko, eta, diktaminatu zen hurrengoa, diktamina irakurriko dut. Gaia, Garai auzoko inundabilidadearen proiektua onarpena. Zioen azalpena. Garai auzoan, urak obra batzuk egin behar ditu bertan, euriteen ondoren gertatzen diren uriolek eragiten duten kalteei konponbidea emoteko. Obraren exekuzioa eta obra proiektua uraren erantzunkizuna da. Gatikako udalaren erantzunkizuna da ordea, obra exekutatuko den lurren jabeen disponibilitatea urari ziurtatzea. Gatikako udala akordiotera iritsi da afektatutako lursailen jabeekaz. Baina interbentzio honek utilidade publiko aitortza bat exigi duten dau, udalaren partetik, eta Gatikako udalak proiektu hau onartzen badu, implizituki obra hori utilidade publikoa aitortzen dio.
eta diktaminatu zen, eta diktaminaren emaitza hurrengoa izan zen. EAJaren alditik 5 boto, GTIren partetik boto 1, eta Bilduren partetik boto 2. Beraz, diktamenaren emaitza aldekoa izan zen. Diktamen berbera eta proposan berbera mahairatzen dugu eta bozkatuko dugu. GTI, Mikel? Bai. Amaia Bildu? Bai, ados. Eta Nekane AJPNV? Bai. Vale. Orduan, hau batez onartzen da bidali dugun proposamena, eta, bueno, ez ditut aipatuko, baina hartan jasoko da. Laburki, onartzen dela proiektua bera daukan inportegaz, 243.093,45, oso garrantzitsua proiektu teknikoa onartzeagatik onura publikoa edo utilidade publikoa plenoak aitortu edo errekonozitu egiten diola inplizituki obra honi, eta hor daukazuen jabeen eta partzela eta lursaien honek deskripzioaren eta eskubide eta ondasunen hasierako ondazioa. Eta gero, komisioan baitaren aipatu nuen moduan, akordia hau behin onartuta, proiektu eta eskubide eta ondasunen erlazioaren hasierako akordioa, bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, iragarki bat, esan ez nola plenotik pasadan, eta 15 egunez ipiniko da jendaurrean, eta baita ere akordio honen berri emango jake erlazioan agertzen diren jabe ezberdinei, aipatuz baita ere, Bizkaiko aldizkari ofizialean ateatzen den egunetik kontatzen hasita, baita ere 15 eguneko epea aukiko dutela dagozkion zuzenketak planteatu behar badituzte, bale? Eskerrik asko. Hurrengo puntura pasatuko garez, 6. puntuan, udal gobernuaren akordio proposamen berria Gatikako udaleko lanpostu zerrenda aldatzeko. Hau hasieran komentatu dudan moduen, komisioan informatu genduen honi buruz ere, baina bai egon da aldaketa txiki bat, eta azalduko dut apur bat. Komisioan azaldu genduen moduen, ludotekako langileak, 81/2022 alkatetza dekretuaren aurka jarritako berraztertzeko errekurtsoa juridikoki baloratzea onartutako egonkortzeko lan eskaintza publikoan betetzen ari den lanposturako erabilitako izenari dagokionez. Zehazki erabilitako izenaren zuzenketa eskatzen zauen. Berak errekurtso bat jarri zauen eta eskatzen zauena zan auxiliar administratiba de ludoteka izena jartzea. Onintxe, parkatu, ez da zuen zuten ondo. Ez? Ez. Ez da zuen zuten. Segundo bat. Hobeto entzuten dazte? Bai, ondo bat. Barriro hasiko naiz igual, ez dakit entzun espadazte dana, baina, komentauteko hori 6. puntuan, komisioan informatu gendun gai honi buruz, baina aldaketa txiki bat egon da, eta, hori, esan dudan moduen, komisioan azaldu gendun, ludotekako langileak 81/2022 alkatetza dekretuaren aurka jarritako berraztertzeko errekurtsoa juridikoki baloratzea
onartutako egonkortze lan eskaintza publikoan betetzen ari den lanposturako erabilitako izenari dagokionez. Zehazki, erabilitako izenaren zuzenketa eskatzen zuen. Pertsona honek, errekurtso horretan, eskatzen zauen bere plazaren izena auxiliar administrativa de ludoteka jartzea. Hori izan berak eskatzen zauena, eta juridikoki baloratu zen. Komisioan informatu genuen onartzen genduela errekurtso hori, baina komisio ostean sindikatuek eta aholkulariek, gure idazkariak eta langileak berak ere bai, kasua ondo aztertu ondoren eta kontratuak eta ondo ikusi ondoren, heldu dira akordio batera, auxiliar administrativa de ludoteka izen beharrean izena, ludoteka laguntzailea, auxiliar de ludoteka izatea. Orduan, kasua aztertuta, ludotekako laguntzaile izena emotea adostu da, eta bai sindikatuekaz eta bai langileagaz adostuta egokitzat jotzen da, langileak aurkeztutako berraztertze errekurtsoa partzialki baieztatzea, berak hasiera batean beste gauza bat eskatzen zuen, baina gero, bai sindikatuak eta aholkulariak berarekin egon eta azalduta kasua, ludotekako laguntzaile izena plazari emotea ikusi da egokiena. Eta eurek ados dauz danak, eta legalki ere bai gure aholkulariak ondo ikusten dabe, egiten dauzen funtzioak aitikita. Hau dela eta, Gatikako udaleko lanpostu zerrendaren aldaketa proposatzen da, izen hau emonez plazari. Beraz, puntu honetan hori izen da aldaketa, eta honek ekartzen dauena da gure lanpostu zerrendan plazaren izena ere aldatzea. Eta hori da, aldaketa hori da bozkatzea proposatzen duguna. Ez dakit ondo azaldu dudan, baina da, plazaren izena aldatzea. Auxiliar administrativa de ludoteka izan ordez, izango da, auxiliar de ludotekako laguntzailea. Bozkatuko dugu ez da, Iker, aldaketa hori gure Gatikako lanpostu zerrendan. Bai, orain maiatzen onartu genuen ostien, orain zegoen monitori ipinita, plaza hori, baina bai, aldaketa alkateak esan duen moduen da, ludotekako laguntzaile lanpostua izatatzen. Eta beraz, hasierakoz bai, aldaketa hasierakoz bozkatu behar duzu. Komenta oskuna da, bai eskalan eta bai subeskalan ez dakola aldaketarik, dela denominazio aldaketa bat, esan nik. Bai, a ber, hau ja behin-behineko definitibo akordio zean azta, lanpostuen asunto. Eta nik falta botatzen dut, eta bueno, baietza emongo gotzet, ze euren akordion arabera da eta ados nagonik. Baina, komentario egin nahi nuke, oinegarren asistenta domiciliara etxezitzeko laguntzaileen asuntua eta baita udala garbitzen duen jentea hor subkontratata dagoena eta horrek asignatura pendiente modun geratzen dira, horrek ze egingo da. Guk momentuz legeak markatzen dauena egiten ari garez. Momentu honetan Gatikako udaletxean lanpostu zerrendan egon ez direzen pertsonak adibidez hau sartu dugu, ze orain arte ez direz egon. Orduan, legeak eskatuten dozkuna da estabilizazio prozesu guzti honetan, udalean lanean dauzen pertsonek, orain arte egon direzenak, udalak kontrata dute, horrek egotea gure lanpostu zerrendan. Eta orain ja sartute dauz.
Eta horretatik aparte, deialdia egitea, opearena, eta egin dugun prozesua orain arte legeak markatzen dauzen epeak jarraituz. Etxerik etxeko laguntzailea hor dauz hartuta. Aurrerantzean ez dakit zer gertatuko den, baina momentu honetan gure etxerik etxeko eta gizarte zerbitzu guztiak sartuta dauz RPT-an, eta OPE deialdia horretan ere bai, deialdia eginda dago eta sartuta bai badauz. Ez dakigu gizarte zerbitzuak etorkizunean zer gertatuko den euretaz, baina printzipioz gure gizarte zerbitzuetako pertsona guztiak sartu dugu lanpostu zerrendan, eta OPE deialdian ere sartuta dauz. Ikusiko dugu momentuko, baina momentuan orain legeak markatzen dauen moduen sartuta dauz. Uste duzu orduan, 20 urte baino gehiago darozen garbitzailea, udala garbitzen dagoen egunero garbitzen duen garbitzailea ondo eginda dagoela bere kontratazioa? Subkontratata jarraitzen du? Hori jauziko da, legediaren arabera jauziko da bere pisuz, hori sistema zera dela, gezurrezkoa dela. Nik ez dakit hori idazkariak antolatuta badeko eta asesori laborala nola funtzionatzen duen herrian. Ze badakigu zela akatzak egin dugu zen eta zenbat diru kostaiakon udalari, herriari, asesoriak egineko kakanasteak. Astute deko guia dana, orain artekoa. Nik darotazen 6 urtetan ez, baina segurantzen zutako zuen esperientziagaz, baina asko gehiago jakiko zu. Momentu honetan guk egiten duguna da legeak markatzen dauena, Mikel. Nik zer uste dodan ala ez... Te quedo con el tiesto, vale. No, ez, baina ez egia da. A ber, azken urteotan oki zen dugu zen langileak eta nik nau egona zen bitartean, udaleko langileak ikusi duguna da, udalak bera kontratatutako langileak ez direzela egon lan zerrenda horretan eta lanpostu zerrenda horretan, eta sartu dugu zela, legeak markatzen dauen moduan. Nik zer uste duten edo ez, ez dakite asko garrantzi handia dekoen. Gu gauz egiten legeak markatzen dauena, Mikel, eta garbitzaileen kontratazioa eta hau da gauza bat datorrena urteetatik atzetik, ez dakit holan izen beharko zen ala ez, baina hemen da gure idazkaria eta kontratazioa eta juridikoki ondo dauzen ala ez, suposatzen dut ondo egongo direzela, Iker gure idazkari dana lagaz eta dana behituten dauela lupagaz, ez do pentsetan txartokiko dugu zenek, baina hori berak esan beharko dago, ez? Egie da, zerbitzu batzuk aski kontratatuta dauzela, beste batzuen moduen, baina udalekoak berekoak direzela kontratazioak eta ez direzenak egon sartuta lanpostu zerrenda horretan, sartu dugu zela, hori egie da. Eta igual egon behar izan direzela artera, igual bai, baina orain danak dauz, hori bai. Aipamenak egin dituzun, baina ez nazartuko, hemen gatikan eta beste lestu liku askotan, externalizatu egiten direz gauzak, baina, A ber, honitze, mesedez, guazen arira eta bozkatu dezagoen aldaketa, ez dugu askotan. Bale, bozkatuko dugu proposamen hau, GTI. Bai. Amaia Bildu. Bai. Eta Nekane JPNV. Bai. Orduen hau batez honetzen da hasierako aldaketa, eta bidaliko dugu iragarkia Bizkaiko aldizkari ofizialera, ipiniko dugu betiko lehesamago lan egunez, jendaurrean dagoen epean iradokizunik eta reklamaziorik ez balego, behin betiko txat onartuko da, gaur hasierako onartu duzuna, bale?
Bale, eskerrik asko. Bosgarren puntura pasatuko garez, finantza iragankortasun txostenaren kontu ematea. Berba, emango dutxete idazkalegari asaltzeko puntua. Bai, bueno, hau arteko pleno batzuetan baita ere gauza hauek izartu egin doguz. Ezken finean betikoa, beti aipatzen dudan, ez? Diru zaintzaren gerakinaren bidez, remanente de tesoreriaren bitartez, finantzatzen diren aurrekontu partiden gehikuntzak, txosten bat behar dute, ez? Txosten bat behar dute, eta txosten horren berri kontu eman behar da plenoan, ez? Komintzinean ere kontu eman nuen, baina, bueno, laburki esan da, polikiroldegian egiten egingo direzan obra batzuk, bueno, polikiroldegiko gastu partidak gehikuntza bat behar izan dau, obra horiek egiteko, eta 7.500 euroko gehikuntza onartu egin da, eta hori da hemen plenoan horren berri ematen dudana. Azken finean da kontu ematea, orduan azalpen honekin kontu ematen dut, eta kontu emate guzti hauek gero ziurtagi baten jasoko ditudaz, eta Bizkaiko Foru Aldundira bidaliko dudaz, halan eskatzen duelako aurrekontu estabilitate eta finantza iraunkortasun arau foralak, ez? 2012an onartu zen legea, eta, bueno, orain dela 10 urtetik hona datozen legedi eta araudi guztiak, ez? Bale, orduan kontu eman dut. Bale, eskerrik asko Iker. Eta hurrengo puntura eta azkena pasatuko garez, 6. eskaerak eta galderak. Ez dakit dako zuen zeuzer komenteteko. Eta ostantzean bukaera emango dutxegu gaurko ohiko osoko bilkurari. Dako zuen zeuzer? Bale. Bueno, agostuan urtero bezala oporrak hartuko ditugu komisio eta plenoetan, beraz, agostu onona pasa danok, deskantza, eta jaietan edo hortik ikusko garez, ondo pasa. Eskerrik asko.